Ziklo bakoitzean idea nagusi badago. Adinen neska mutilen ikasleen adina kontutan harturik. Orduan lehengo bi mailetan, ba beti da nik badaki bakarrik, utzi dazu, nik egingo den, nik aldut, bueno, ba horren inguruan dago ziklo guztiko materiala eginda. Bigarrenean berriz mundua neurri batean ezagutzen dute, eta dana da beraintzat interesantea, kuriosoa, animaliak, planetak, dinosaurioak, txinatarrak, erromatarrak, bueno, ba, mundu hori ulertzeko edo aztertzeko materiala dira. Eta azkenekoan, baia familia eta familia barruko rolak, eta noiz jaio nintzen, eta nola, eta zergati, eta noiz eskondo zinaten, eta zer, eta eskonduko naiz, ez naiz eskonduko, ez dakit. Lagun minak, lagun espezialak ere sortzen dira, ja din horretan, bueno, horren atarian daude, eta bizkat horren inguruan zentratzen da bi ikasturte ontako materiala.